Emazabela. Emazabel guztiak ez dira aurrez uzten. Ez dira bizitzarekin bakarrik uzten. Neurea odolez uzten da, uzten bada. Umetu gura nuke. Bi simina sumatu. Erdibitu barik erditu. Hatz epela ahozulotik putz egiten sentitu. Odolez uzten, naiz uzten banaiz. Errekasto bat taupadaka bezala. Ekarri zu esku bat eta sentitu nire sabeleko herriak odoletan. Kaskabarra bezala ostikoka bizirik nagoela esaten. Ez dut nahi. Ez dut luperatuko nagoen aberririk nahi, izan nahi genuena ahora ekarriko didanik. Ez dut nekatuko nagoen maitasunik nahi, lepore egoko zaidanik mendeku hartzenko espada. Ez dut babestuko nauen amarik nahi, alboan izango espadut denbora badoanean. Ez aberri, ez maitasun, ez amarik, ez badut, nora itzuliko naiz. Burua kentzen, badira emakume azalak ezkata usaina baino itsaskorragoak. Badira barrua nola hustu jakiteke urdaiera zuzenean doazen eskuemeak. Badira amantalean batzen diren odolak. Badira senarraren begirada duten arrainak. Badira arnasestuz erauzten diren sakatsak. Badira olatuen dardara duten gorputzak. Badira maitale desleiarekin bezala itsasoarekin oheratzen direnak. Badira arraianei beraiena baiitz buru. No se ha reído. Badira arraianei, no puede. Arrainei beraiena baiitz burua kentzen dieten emakumeak.